Iozu, ibale izi paio itzan undiz etorreken. Gaian singela publikatu urria ziren eta gizten. Bai, urria salu abentua, ba, bueno, bilabete tardia nola dau kontzertu matxina. Eta guain utarrian paroie, no? Ta ondo torrizta egun pandemia, ba, kantak eta sortzeko, bajista berri bat bilatzeko, eta hori dana. Jo, diskoa prepatzeko, da, disko grabatu, diseinatu, eta... Zatu bineo, bueno, kontzertuik... Eska, ez bat, bat... Piskat berde bat egon dikan, ba, ibiliko pandemia hau, piskat, tal indartzeko, ba, gehi ensaiatu kantako betu, diskoa grabatu, ja, piskat bat aten nahi hasiko da kontzertu egiten. Ez ginen nahi, ez dara kontzertu egiten hasi. Bat, ezintzalako, tapi, zemanik, berde minarelako. Kontua, restrizioa guantxe aldatza, edo zein momentetan aldatzen zuten diala, guri tokatu zaskiogun kontzertuak, fetxak eta jarretak inezkan, ba, restrizioa aldetik, ez digula eragin. Hauan adiez orduetan itxita hon behar du, ez da gau ezer lotuta restrizio hauekin orduan ez digula eragin. Hemen digan, adiez, martxo aldea badakau zerbait lotuta, orduan martxuan berdin jarraitzen badeu, ez dakit eragin godegun zuzenki edo ez. Urtarrik epizkera gauta, guain otzaien ensaietuko dut, martxotik ahora eta jotzen jun badala, ba, da berri jat dugu ban, ba, epizkera. Kontzertu bat dut emateko. Guain digan, gure diskoa nahi dugu ezin dago, ez dakit. Nola kosta, nola jo dugu kontzertua, baina pixka nahi dugu beste herrita jo, da gautu gen diskoa jo. Eba goiena... Gure ametza... Zazpi provintzia egitea. Ja, kontzertua preparau da gau, baina otartian aige da kanta berriak eta sortzen, edo futuro batian beste disko bat, o beste sozea ter bat dugu, ba, horretu. Jo, kontzertu ere motx xamarro litu izan zezkigu. Ez da laure asmoa askoz luzitia, baina bintza parea kante hoki atea eta... Kanta txarra guen arte guaken dula. Berri ez da, ez zeo kanta txarri. Ez zeo kanta txarri. Imaginatzen dizkien, gora jongo guala, baina handi berian esperientzi politu. Bai. Prozesua gustatu zait, grabaketak, hori da, grabaketak, hasieran gelditu Donostiko estudio batian, Corsarios estudio zen grabatu genuen, eta bos bat egun egon ginen grabaketak egiten, da nik adiz prozesua, bo nik eta induzet, inorrak ez genula esautzen, ordena, ba, ordena, grabatu behar dula, bateriak edo, horrek eramaten duen dana, nahi gustatu zaiten, geho masterizazioa beak nola lantzen dituen kantak. Ematen nahi nio zailo da, eh? Geho, dana hor, dana batea jutia eta hor du desente azka, eta gehi hori altzian sartu, eh? Geho igual, ateatzezu aurrengo grabazi behitezu, eta ez da azkenengoa, hor beste zema masterin guztin. Amaika hola, eta retoke bat inda, i, hemen korua sartu, hemen ez da. Osa, han estudioan lana baino okerro igual. Georako dana. Geo gainea masterra ordu erdi entzun, gauzak apuntatu, a ber, nun hiloa, nun jetxia. Egun osoan pasate gino. Txinoa jute ginean. Baskaltzea. Baskaltzea, daka. Zira, ma. Tortzen jaren ondo pasau jota. Osa, klara zinean pixkanaga gure kantak egitean. Gure kantak jotzen ditun, gure era. Geo ja estudioa jun berri nion horrekin gehi ensaiatzen ezin, ja metronomokin ensaiatzen zeiri jugo eta hor, egia da mejore berri nola. Alare, guain haituta beste parea buelta emango benizkion, seguro. Baina hola atea zan... Ta... Momentuko gauz azken ba, hori berek. Ba. Ba. Ta bigarrena CD bat ateako bagin honen egun ematian, ba, hortik anik hasi.
Oain kantak sortzeakoan, ja, pentsatzen naizea, ostra, hemen hau jarriko zio, hemen hau ondo batuko, egon, igual ja gehiago estudioako detaioekin, leheno kantak sortu da, zantzen egon, ba, direktuan hau ez teki berriko, o koruak zertako, azirantzan, koruak zertako, o, zart, oza, azirantzan, dana koroi gabe, eta gero, ba, ze koro batzu sartu erko zizkio, ba, hola, eta estudioak hori emateizu, perfekzionatzeko, zea hori, o. Eskerrak eman behar dizkio gure publikoai, ze mohitu gehan leku dan eta etorri dira eta... Oixe, lekuak bete ditugu... Bai, eta asko ditugu, eh? Regata batzu bat ditugu publikoen, kozoek beratara. Hau bateatze gure, hau bateatze gure buztila, eta hola ikua guria. Eta esmogatu, batez ekamixetan bateatzeko. Biniloan... Biniloak aziratik eta horrek ditu, baina nirea ez tegit azkenean eta horrek ditu. Azkenean... Kamixetak, suposo, dut berri dako atako ditu gula. Gehien bat, nire letretan behintzat, gizakia ikritika, o... Gizakia, gizartia... Ola, oso sakon sartu gabe, eh? Azkenean nila dana igual politika da, eh? Baina ez geha juten politikoa, gertatzen oh. Kantrak. Talde danak Euskal Herrikian behintzat, gehienak, o... Guteia, rasismoa, eta... Bueno, eta bertzaletasuna... Gio, a ver, hori... ni gai dez inguruan ikustituen problema azaleratzen saiatzen naiz. Hortartian hori dana, o... Oh. Mega bikutu, mega bikutu ikutu. Baina, bai, baina, oixe... Gehien bat inguruan dauden problema azaleratzia, ba... Askotan... Beste inun itzeingo ez dian gauza, ba, telebiztan entzungo ez dituzunak, o radioan ikutuko ez dituen. Batzutan batzutza dinkomoduak izan horian, hortan saiatzen ez dian, eta uste daitu horre bai. Ekolismoa, jokoaren problema, jokoa, beste bat. Eta gero, ba, ez dian nago jarrera txarra, ego... Bi politikoa eta txok bat, da, polisma, eberes, lana petatu de polizia gatik handala eta berez politikoan kontra da. Eta bestia, Euskal Herrian dagoen postu duen kontra. Gizka kritika da, autokritika bat ez da. Jendiak postu duen haiten du antifasista dala eta... Ni gustatzen zai, digo alpiska, jendien hipokresia eta ez da itzik. Nola askotan itxura bat emate dut, meha batzetik izan hipokrita gehan, guretik azita, eh? Zona alki, enti gehiago fizatu izan ez ni, ere influenzeian musika eta melodia, eta letrak igual mutxika hipokrita izan zen. Jo jakina ez, eh? Zertaz izaitu behar, baina enti gitaran soinua, batei gana, eta agotan, agotaren eretako instrumento bat da. Agot bat, ez baldin bazaizu sartzen, belarira ondo, bat ez izu gustatzen da, ez tegit. Melodiak eta ere, fundamentala musika gala, porque bestela rapa ino gino. Osea, azkenean, musikalki zozet desente izan behar du, baina geho nik ez dut itzeingo ez dakiz zertaz. Osea, nik naheten ataz itzeingo ez nintzat. Ez da nahi zare, kisto musika hona ukitzea, kisto melodia, kisto rimo hona, eta geho letra, kisto komertziara izatiat, ego zen gauza ez. Pixka bat inertzia, ez? Dai, bukaitze gino musikatik sortzen hasi, eta... Ez gino espero ez dara, hasiera hortan letra, oza, kanta egiten hasi nioen, disko grabatuko binunik eta jende egiteko ez dara benekan. Ez gino egin ez da kontzertu. Lau bost kontzertu jo, eta listo. Igual esango hasi guen, jakingo gino hasieratik disko grabatuko binula eta gero herrian da haituko zara eta ba igual bai zertu gino gara zoze gehiagiten euskeraz. Oan sortzen egian kanta horiek hemendik aurrek jo euskara izango. Bai, euskara, sei letra euskara, askao. Nik uste lokala ez eukitziak ez duela laguntzen. Ze hau aretua zea da, eskolako aretua baitare, eta beti bili berdeu gauza kentzen, da, dana txukuntzen. Beste ba, egiten da, eukitze behar lokala, behaien gauza eta partekatu ingo ditu eta listo. Gira da, gauza katea, bilera da, gauza barura.
Berrio gauzak atea... Antzerki bat dago. Antzerki bat dago. Da udaletxetik esan ziren, baizela alternatibatzuk ikusten, beste lokal bat eskaintzeko, baina... Proiektuak eta ba omen daude. Ikusia hemen zartik guela, eta ja... Ez da lokal bat irikita ona edozen herritaren zat, nega duen zaiatu, nega musikari hone etortzeko. Osa, azkenean, grupa bat daude da hoi, handiko aukera guri, hone etortzeko. Baldintza biekin, genean za, da, partxe bat da. Zo zein bitartian, dagoen grupuak hemen ensaiatzeko, baina ez da hor, zea bat, herrian musika puntzatzeko, herriko gaztia jo, osarra jo dit, hau jarriko jo, eta ara jundu musika jotzeko ez, ez da bat egola. Hortaz aparte, arrotzak dauki moki hor dago, baina lokalien dagoena, ba, da, gu, intzakik, gaztia, eta gego, Iban Guntanek eta oso ze proiektu badak, eta ez da ikibu izalde, eta... Erromeiare hor dago, baina aspaldian ez dira... Ez movimentua, zio balak, eta ia, holako, hemen txikia izateko, i, arrotza daukin, bueno, tipo aldeketa, baina bakio guanen hiru talde lehen garai batean estribu izatu da garrik antzera. Beste, ez da esto, hain beste, hain beste. Hasiera batean disko, atatako disko ahi bat, leku behitatik egin. Ja, horri dut pixat. Horri dut pixat, horri dut pixat. Diskoa jo, ba, beste herrita. Eta, biharko gurean, beste oso bat atea, hauskalo. They see you are